Gaur lupa magikoaren efektuak ikusiko ditugu bi ezaugarriekin, testu efektua, kolore eta orden aldaketekin. Bueno, galeriara joango gara horretarako, eta honen barruan, materiales esenciales de la galería, gente y cultura, cosas del día al día gero, eta misceláneos atalean aurkituko ditugu adibidez lupak. Bat, aterako ditugu, bigarrena, eta hirugarrena. Bueno, beste aukera bat, ez badugu gogoratzen egin dugun ruta edo hemen goian idatziko genduke lupa hitza eta berak topatuko zituen, Bueno, behin lupak aterata egon, lupen efektuak ikusiko ditugu, Hobeto ikusi daizuen formato. Fondora, hau ipiniko tonela, formato fondo emonda, adibidez, kolore hau granatea emango dutzagu. Gero, testo bat idatziko dut. Adibidez, aldako tamainaz, eta Allende eskola idatziko dut. Honeri ere, fondoaren kolore bera emango dutzat, hau da, granatea. Kenduko dut. Listo. Orain, lupa. Ikusten duzue, honek kolore zuria dutela eta beste honek ez. Gainetik pasatu, ez da gertatzen ezer. Honekin, gainetik pasatuz, ikusiko genke edo agerian atarako zuen hor idatzitako. Nik hau, lupa hau, handi hau ere, egin aldot. Eta hirugarrenekin bardin. Hau da, testuaren gainetik pasatzeran, izkutuan dagoen idatzea orain agerian dago. Orain, zuriz jarriko dut fondo hori. Bai? Formato, fondo, eta aukeratuko dut zuria. Bueno, testu hori, hemen daukat testua. Testua orain estali egingo dugu. Eta hemen aterako dugu adibidez errektangelu bat. Bai? Horrela. Errektangelu honen fondoa adibidez granate kolore bera, testuaren kolore bera izango da. Orain, nik jartzen badot hemen, aukeratuz, ikusten duzuen karratua aurrean dago, kasu honetan ere, eta horretan berdin. Bueno, egin duguna da, testo aukeratu eta ordenar, traer al frente, eta berdin egingo dugu kontrakoa honekin, ordenar, traer al fondo. Nik orain jarriko dut karratu hor, eta ikusiko dugu luparen efektuak. Orain gainetik dago, baina honekin ez da ezer ikusten. Hemen, bai, kasu honetan, azpian edo hor testuaren kolorea berdin edalez irakurri egiten da. Eta beste honekin ere. Bale. Orain, beste horri bat aterako dut. Beste efektu bat ikusteko. Errektangelu bat egingo dugu. Bai, hemetik edo kasu honetan egingo dugu dibujar formas. Eta aukeratuko dugu karratua. Bale? Ataratzen dut karratu bat, kasu honetan hori, eta honeri emongo dutzat fondo kolore bat, eta adibidez horia. Estilo de linea ere, bardina emango dutzago. Bueno, orain, bikoiztu eta bikoiztu egingo dugu, duplikar, duplikar. Kokatuko dugu, bata bestearen ondoan, honela, adibidez. Bueno, orain egingo duguna da, lehenengoko karratua aukeratu eta emango dutzagu kolore bat adibidez zuria. Bai? Eta estilo de linea ere zuria. Bigarrena itxiko dugu horrela eta hirugarrena adibidez hirugarrenari emango dutzagu bai, kolore urdina.
Orain, eta emango dotzagu baita estilo de linea urdina, bardina. Bueno, orain, testu bat idatziko dugu. Kasu honetan, idatziko duguna da 18 eta 6 bider 3 berdin. 18 zenbakiari emango dotzagu kolore zuria, eta beste itxiko dugu urdina. Eta orain, tatarrez eroan da, ikusiko dugu zelako efektuak egiten dituen. Bai, kasu honetan, eta hori. Bueno, orain beste konponketa bat egingo dugu. Aukeratuko dugu bigarrena, eta hemen esango dotzagu ordenar traer al frente. Eta orain, ikusiko dugu gure efektua. Hemen ez da ikusten, eta hemen emaitza. Hau izango litzateke efektu honen